Espainiako Kongresuan diputatua den Bel Pozueta dugu gaur platoan. Politikaria izateaz aparte, sexologa eta soziologa da. Beraz izango du zer esan gure gaurko saioan. Ongi etorri, Bel? Mila esker. Zer modu zaude? Ongi, lasai? Edo nola dijoa astea, zu ere batzutan zaude, mendikarat, ez? Begira, justu gaur lasai, baina pasaden astean aste potente izan da. Egon naiz Kanariesetan, Hierro eta Tenerifen, Baitu? adin txikikoen, ez babestuak eta ez lagundutak etorri diren migranteak, haien, han dauden zentroak ezagutzen, haien egoera ezagutzen, eta oso gogorra, oso bortitza. Imaginatzen dut. Oso. Bai. Zaude horrekin buruan oraindikan. Bai. Benetan da gaia heldu behar diogula, gizarte moduan hartu behar dugula ardura, eta ea nola kudeatzen den. Ikusita orain dagona gogorra dela, baina datorrena da gai bat ez bada baliabideek jartzen, baina benetako baliabideak eta korredor humanitarioak eta politika zehatzak hau izango da oso serioa. Ari gara ikusten, baina ez dira benetako konponbideak ematen. Ez dira jartzen. Ez. Baude gaiak ez, hori bat eta oso garrantzitsua da, gaurkoan ere jorratuko duguna ez, kristalezko sabaiaren gaia eta berritasunaren gaia ere bada beste bat landu behar dela desente. Zu ez dakit nola ikusten duzun emakume politikari, baita ere soziologa, sexologa moduan, gai guztia, ez dakit ze kristalezko sabaiak ikusi dituzun zure ibilbidean, edo nola ikusten duzun orain egoera. Oso zaila da, hola zehazki esatea ea ikusi dudan, nire bizitzaren ibilbidean edo momentu desberdinak izan dira, egoera desberdinak eta horren aurrean nola jokatu dudan eta zerekin aurkitu nahi zen ere, egoera desberdinak. Orain adibidez, politikaren munduan lan egiten eta aritzen, zuzenean agian ez naiz konturatzen edo ez dut ikusten. Printzipioz danak gara berdinak eta denok daukagu adibidez hori da, printzipioz. Baina gero sortzen diren dinamikak eta ikusten duzu, hasten bagara betaurreko hori da, moreak jantzitak, ikusten da zenolako dinamikak sortzen diren, nola harremanak, zenolako jarrerak dauden gizonengan. Adibidez, komentatu dudana, Tenerifena eta hori, momentu batean ikusten genuen han geunden 14 pertsona eta ze joerak gizonak, 3 gizon, 3-4 gizon eta berehala nola elkartzen ziren esaten genuen begira. Ematen du, batek esan zuen, ematen du gaudela nire herriko elkartean, emakumeekin, gizonekin eta zenolako dinamikak. Baina sabaia berez, hola, nik ez dut ikusten. Baina gero, boterea, benetako boterea, nun dagoen eta nola hartzen diren erabaki politikoak, nik ikusten dut argi eta garbi, argazki hori da argazki maskulinoa, erabat. Azten bazara ikusten, ez dakit, G7 agertzen direnean telebistan eta esaten duzu, ostras, emakumeok nun gaude. Eta gainera zen olako irudiak, normalean gizonak denak beraien traje beltzekin, eta emakumeak nigo gogoratzen naiz duela gutxi ateratzen zela emakume bakarra eta txuriz jantzita. Horrek erakusten du zerbait. Zergaitik, ez? Emakumea eta txuriz, eta gizonak danak beltzez. Eta lotzen badugu beltzare, kolore eta botere eta bai.
G7 ikusten baduzu elektrikak eta adibidez orain Trump eta bere sekito eta bere ingurua, gizonak, eta zen olako jarrerak, baina gero Melanie edo zeizena dauka bere bikotekidea, nola agertzen da, emakume bat ez dela mugitzen, ez dizkiogula ikusten ez da begiak, eta da emakume florero bat. Sí, claro, Trumpen kasua hori ja da, ez, kasurik argiena eta estereotipatuena, ez? Osea, eski azkenean berak errepresentatzen duena da... Baina hori da transmititzen digutena eta sortzen den eredua. Eta potentzia handi bat munduan, ez? Eta gero, aldi berean ere, ez? Emakumezkoak boterean egon direnean ere, irudikatzeko modua ere izan da, iaia, ez? Thatcher edo... Merkel, ez? Oso emakume agresiboak eta ez? Baina azken finean ere emakumeak egotea eta ez egotea egia da gure presentzia egon behar dela garelako poblazioaren erdia edo batzutan gehiago, egon behar gara, erabakigunetan, baina gero gauden emakumeok zenolako jarrerak eta baloreak defendatzen ditugu. Neoliberalismoaren baloreak defendatzen baditugu, berdin da gizona edo emakumea izatea. Azken finean, balore horiekin ez da lortzen ez berdintasunean, ez redistribuzioa, ez benetako eskubideak pertsona guztientzat. Orduan, bai, kuriosoa da eta esaten duzuna, ez, igual sabai bat beraz ez dago, ez, baina sabai asko edo arresi asko edo muga asko daude, ez, emakumeentzat orokorrean, hori, goi mailako postuetara llegatzeko, ez, edo sektore maskulinoagoetan ibiltzeko, ez. Ezkeren badirudi ere, ez digutela, ez da saiatzen usten, ez digutela, ez. Inkluso, aipatu diazulen, ari ginela horre kamera atzean izketan, ez, nola, bazaude berdintasun talde batean, ez, eta inkluso berdintasun talde batean, ez, suposatzen dela, genero estereotipo horiek eta genero arrakala horiek, alde batera usteko dela, ez, errepresentatzaileak gizonezkoak direla ere, ez? Bai, printzipioz adibidez berdintasunaren talde batean, agian, hola, ez balego arazorik edo, esango genuke berdin da emakumeak edo gizonak izatea. Baina ikusita zenolako realitatea daukagun, zenolako urratsak falta zaizkigun ere, zenolako autokritika eta zenolako planteamenduk aurrerakoiak eta eradaltzaileak izan behar ditugun, nik uste dut olako gunetan benetan bermatu behar direla emakumeentzat. Bai, behar da. Eta talde batek izendatzen badu bere ordezkaria gizona izan da, talde horretan emakumeak egonda ere, nik ez dut, batzutan esaten dugu, ez dugu ulertzen nola, adibidez, berdintasunaren batzordean, bi talde politikoak ordezkatu dituzte gizonak izatea. Eta gainera, argi eta garbi ikusten da hainbatetan, gizon horiek nola jokatzen dute, batzutan modu batean esanez, zuek ez dakizue, nik esaten dudana, ea ikasten duzue. Olako jarrerekin, esaten du, baina, nun gaude? Claro. Nun gaude? Bai, azkenean horrelako gaiak ere jorratzeko, ez? Boterea duen pertsona edo pertsona talde horri ematen baldin badiozu ahotsa, ez? Ez da ezer aldatuko, ez? Hori da. Eman behar diozu, privilegio horiek ez dituen taldeari, ez? Eta aldi berean ere kontziente izatea privilegioak dituna. Claro, bai, hori ja beste movida bat da, ez azkenean. Baina ez bada, ez da planteatzen hori ere privilegiatua dela, horrela gaude. Badaude ere emakumeak berdintasun batzordean, adibidez, Boseko ordezkariak daudela tengabe zirikatzen eta planteatzen,
ari garela ez dakiz zertaz hitz egiten, berdintasuna badagoela bermatuta, zaindu behar direla gehiago gizonak, benetan orain ari dela desberdintasuna garatzen haiekiko, eta, bueno, mezu horiekin hori ere badaukagu. Bai, nik hori entzun dute, emakumezkoen hauetatik, eta gainera gertukoak, ez gara joan behar boxeko, ez? Baina bai, horrelako komentario, ez? Inkluso bai da, eta horrelako gauzetan, ez? Sexu harremanak izaterakoan, ez? Eta ez, eske nik esaten diot nire semeari, ez? Egin behar diola neskari sinaraztea berak nahi duela, ze bestela igual, eta ostras. Bai, olako mezuak garatu dira asko, oso gure kontra datozenak azken finean, eta baita ere gizonarekiko, baina zabaltzen ari da, eta esaten denan, bueno, feminismoa gehiegi aurreratu dela, ailegatu dela puntu batera, ja gainditu duena, lortu behar zuena, eta badela garaia guri stop edo, esateko, onaino aigatu zarete, gehiegi aurreratu duzue, eta atzera. Eta zoritzarrez, olako mezuak erraz zabaltzen dira. Inolako frogarik gabe, ez? Eta privilegiatuak naiz eta hausnarketa ez egin, eta ez pentsatu privilegiatua denik. Baina ikusten duena galdu behar duela privilegioren bat, esaten du, hombre, noski baietz, hauek zer pentsatzen dute, gehiegi aurreratu dira. Orduan hori elikatzen ari da mezu horiek. Baina kuriosoa da, ez? Osea, klaro, hala da, ez? Osea, desberdintasun bat dagoenean, zenbaitek, galdu behar duze privilegioak, maila berean egoteko, ez? Eta, karo, batzuei ez zaie gustatzen, ez? Baina, kuriosoa iruditzen zait, ez? Zabaldu aldirela supererraz horrelako mezuak, ez? Inolako, hori, oinarririk gabe, bai. Hori da, oinarririk gabe, ez? Eta gero ikusten da, nor dago goi mailako postuetan, ikusten dira, zenbat emakume, ez, hiltzen dira, ez, edo erailtzen dira, ez? Badaude frogak, ez, froga numerikoak, ez? Eta horiek ez oso erraz alde batera uzten dira. Esaten digute adibidez, askotan ere zabaltzen da eta esaten da. Ez, orain eskubidea badugu denok berdin, adibidez lanpostu bat hartzeko. Baina eta esaten digute, bueno, funtzionarioa izan da, bai, baina gero ikusten badugu, egiten badugu azterketa sektoreka, ikusten dugu, badaude sektore batzuk, bideratutak edo erraztasunak bultzatzen dela emakumearekiko edo gizonaren. Eta adibidez, hori funtzionario izan da, nun suposatzen da bermatu behar direla eskubide guztientzat. Baina gero ikusten badugu, ze sektoretan gauden emakumeok gehiago, gehiengoak dira, askok dira sektore prekarizatuak, nun lan egiteko duintasuna kosta egiten da, zaintzarekin lotuta, esaten dugu, baloratu behar dugula zaintza, eta asko esaten dugu zaintza erdigunean, baina gero ikusten dugu zaintzaileak direla, edo garela emakumeak, eta zenolako baldintzetan ari gara lan egiten. Hezkuntza ikusten badugu baita ere, haurrezkuntzan poliki-poliki ari dira gizonak sartzen. Lehenengo hezkuntzan gizonak ari dira sartzen, bigarren hezkuntzan badaude gizon gehiago eta unibertsitatean gehiago. Hezkuntzan orokorreak emakumeak ari gara sartzen, baina hainbat arloetan gizonak ari dira sartzen, orain arte ez direla sartzen zergaitik. Soldatak direlako duinagoak, ordutegiak direla onagoak, eta azken finean lan baldintzak konparatuta beste lanekin hobeak direlako. Hortan gizonak abiatzen dira. Bestelaz, feminizatuak. Orduan, badaude adibide asko eta asko. Bai, eta gero, zu baino horretik etorri da emakume bat, esaten zuena, bera baserri batean egiten du lan eta badauka horrelako
inserzion sozial eta horrelako gauzekin ez egiten du jende migratzailearekin eta berak zioen, askotan etortzen zirela, emakumezkoak edo gizonak eta ez nik ez dut hori egiten, emakumezkoak ni garbitzera nator, edo gizonezkoak, nik ez dut garbitzen, eta berak zioen, guztiek egingo du guztia, eta gero ikusiko dugu zein egiten duen hau beki edo zein ez, edo hasiera batean, horitzen naiz baita ere, egon nintzela behin aurkezten, STEM bideko formazio, hezkuntza profesionala edo sustatzeko emakumezkoen artean, baziren bideak emakumezkoak ez zituzelako aukeratzen bide horiek, eta haiek ja, adibidez, matematiketan 6 bat atera, eta jentzako zen, ez naiz ona matematiketan, gizonezko bat 5 bat atera matematiketan, eta, bueno, apaina hau, aurrera, Dan, karo, nola ez hitzen gaituzten, bide bat edo beste bat hartzeko, eta guk gure buruari mua jartzen dizkiogun, Bai, hezkidetzaz hitz egiten dugunean, nik uste dut jende askok planteatzen du hezkidetza eta etorkizunera begira zenolako lanbidea edo nondik joango zaren planteatzen da oso berandu. Askotan esaten da DBH 3., 4. mailan, batzutan jazten da igual 6. mailan pixkat, baina aurrek eta gazteek egin duten ibilbideak etorkizunera begira, nola ikusten duzun zure burua eta zer izan nahi duzun, nola proiektatzen duzu zu zeu, zer izan nahi duzun edo nola ikusten duzun zure burua, hori hasten da oso goiz. 2 urterekin, hasten dira genio estereotipoak eta 2 urtekin identitateak, kapazak dira, 2 urte, 3 urtekin kapazak dira, bai kokatzeko bere identitatean edo emakume edo gizona, badakit baita ere, hasten bagara binarismoarekin hori ere hezkidetzan landu behar da, zenbat modu dauden izateko edo sentitzeko. Baina bizi proiektuan baita ere aurrezkuntzan ikusten dute haien gurasoak eta haien benetako pisu handian dauzkaten beraiekiko pertsonak, zenolako gaietan dabiltzat, eta beraiek hasten dira esan nik egingo dut edo nire izebak egiten duen gauza berak edo osabak edo jazten dira proiekzioarekin. Eta hezkidetza hasi behar da goiz-goizetik, oso goiz, eta ez DBH-en proiektua nahiko garatua dagoenean. Gero beste gauza, ez dakite, ikusten dudala penalizatzen gaitula dela amatasuna. Bai, beste gai potente bat da. Bai. Gaur egun adibidez, amatasunaren proiektuak emakumeengan bihurtu da motxila oso pisu dena, oso. Alde batetik egia da, oraindik baldin badago pisua, baina badago aukera kuestionatzeko lehen zen emakumea eta ama, bai ala bai. Orain emakume asko kuestionatzen dira, ea ama izan nahi duten edala ez, baina erabakitzen dutela baietz edo nahi dutenak, badakite hori segun zertan zauden lan egiten edo ikasten, penalizazioak ekarriko dizula. Eta orduan, edo luzatzen da asko, luzatzen bada eta argi baldin baduzu, agian 37, 38, 40 urtekin izaten duzu bat, eta nahi baduzu 2 jarraian, zer suposatzen duen 3 urtetan, 4 urtetan, 2 haur adibidez, esaten dut bat edo, 2 edo, baina eta zure karrera profesionalen zer suposatzen duen hori ere. Bai ikasketetan, bai proiektu edo enpresa batean. Bai. Gelditu behar hori, ez? Bai. Eta pisua. Bai. Amatasuna eta zaintza eta benetan profesionala baldin bazara eta proiektatzeko eta ardurak hartzeko momentuan,
ailegatzen da momentu bat batera ezinak bihurtzen dela, edo bestela, kriston sufrimendua. Sufrimendu emozionala izugarria. Nik uste baita ere, egin dela aldaketa bat, ez, orain emakumezko gehiago lan profesional eta igual, arlo profesionalen gehiago ez dakit garatzen edo horreri garrantzi gehiago ematen, baina, karo, amatasunaren hobida datorrenean, ez, ez dira benetazko aldaketak eman hori uztartzeko, ez? Orduan, badirudi bai, eske emakumezkoak lan munduan daude eta berdintasuna dago eta gu baino, osea, ez gizonezko bat, ez? Gu bezala lan egiten dute, bai, baina gero amatasunaren kontua datorrenean zer? Orduan hor zer? Nola uztartu ditu bi gauzak? Eta gero, ez? Bikote heterosexual baten kasuan, ez? Gizonezkoa ere hartu behar du horren ardura bera, ez? Baina ez da hartzen. Ez da hartzen, ikusten da. Nik niri horretan. Bai, adibidez tokatu zait orain azkeneko bidai honetan, Kanaresetako hori komentatu dudana. Eguna bukaeran, ja bukatzean eta ibiltzen, ja abiatzen ginenean hotelera, autobusean ikusten nuen eta esaten begira, bi emakume konektatuta bideokonferentziak beraien aurrekin. Pues ere egin duzu eta hori, eta egin dituzu etxeko lanak, eta orain aitak eramango zaitu ohera, eta bi emakume, eta gero beraiek esaten zuten, batek esaten zuen, erruduna sentitzen zela, bere lan politikoak eragiten diola etxetik kanpo asko egoteaz, eta horrek zer suposatzen duen beraien seme alabarekiko, bai. Eta berak nola bizitzen zuen. Orduan, beste batek esaten, bai, niri kostatu izan zait, eta banekin ondo geratzen zirela, eta nire bikoteak badakite ardura handi hartzen zula, baina, bueno. Zuk uste duzu hori baita ere dela gizarteak inposatu gaituelako modu batean izan margarela ama, ez? Zer nik uste, ez dakit, seguru askok baietz, baina gizonezkoek hainbeste sufrituko luketen, ez? Hemen etorri diren emakume asko ez egin dugu horretaz, ez? Badituzte lanak, egon behar dira igual, uda osoa, kanpoan edo, eta gizonezkoak hori egiten zuten, gurasoa aita ziren eta arazorik gabe, eta aia izan zuten, ni ama izango banitz, ez dakit posible izango litzateke. Nire lankide gizonezkoek ikusten ditut eta arazorik gabe, baina ni ez dakit. Igual, hartu digute hori, amatxar bat zara, ez baldin bazaude, eta karo, horrek ere, kriston zama da, ez? Kriston... Bai, hori adibidez ezkidetzan, badagai bat, nerabe batek badu gaitasuna hasteko hausnartzen horren inguruan eta definitzeko zer den amatasuna, zer den aitatasuna, ze ardurak eta konpromisoak suposatzen ditun. Hori dana, joateko eraikitzen eta bapatean orain ikusten da ama edo aita izaten denak, bapatean ez daki ez da zer suposatzen dion, inork ez dio lagundu hausnartzeko horren inguruan. Eta hori egin daiteke. Eta guk daukagu oso sustraitutan nik uste dut hori, ama on bat zizan behar den. Eta nik ikusten dute emakume askok errudunak, nik askotan ere esaten dute, niri orain politikan egoteko momentuan, tokatu zait momentu batean, nun gai horiek baditute gainditutak. Claro, ja... Helduagoak dira, semeadak eta orduan. Baina beti ere, ni konturatzen naiz, ze garrantzia dauken etxean norbait egotea zaintzeko etxean bizi garenoi. Izan bi edo izan bost, baina etxe batean sortzen dira gauzak asko, bermatzen eta laguntzen digutela ondo bizitzen. Eta hori egoteko norbaitek egin behar ditu lan horiek. Eta da bizitzarako lana, bizitzeko ongi. Bai. Ez diot jartzen sexurik, baina gaur egun oraindik ere dago jarrita berme hori emakumeok eman behar dugula.
Zure kasuan, orain aipatu duzula, ez? Claro, politika munduan nahiko berandu, ez, sartu zinen, ez? Horrek ez zure bizitza personalan zeuden momentua eragin izan zuen, ez? Emakume bezala, hori, adibidez, Amaia ezin dituela haur txikiak, edo, bueno, ja zure ibilbide profesionalean ja egonkorrago zinela. Horrek eman zizun, igual, zuk uste duela, ez dakit, 20-25 urte pausu hori emango zenuela? Hombre, ni egia adibidez niri amatasuna nik 3 seme-alabak ditut. Orduan, naiz eta partekatu arduraketa bada, eta nik suposatzen dut, ez dakit, 35 urtekin planteatzen badiatu halako erronka, pues pentsatuko nuke, baina sakonki gainera. Ze adibidez, daukagun edo daukadan ardura suposatzen da lehen komentatu dugu. Batzutan astelehenetik ostegunera etxetik kanpo egotea, eta etortzen garenean ere, etortzen gara lanarekin, eta ardurarekin. Ni etxean oso gutxi nago. Orduan, baldin badaukat halako ardura, beste garai batean suposatuko luke ikusten dudanan nire lankidetan. Eta orain errezagoa da, noski baietz. Badaude beste gauzak, baina alde horretatik errezago. Eta proposamena, ez dakit nola jakatu zen, zure gauza izan zen proposamena edo, baina nola hartu zen nuen, ze azkenean goi mailako postu bat da, eta baditu bere responsabilitateak eta, ez? Orduan, nola hartu zenuen hori, ez? Nola pentsatu zenuen asko, edo sentitu zinen gai izango zinela, edo bazenituen zure, ez dakit, fantasmako horre esan ez, zailegia izango da, edo nola izan zen? Ez dakit, etorri zen momentu batean, ni orduan nengoen Altsasuko auziaren gure auzian, ez? Eta ja mediatikoki ezaguna nintzen, komunikabidetan askotan egoten nintzen, eta egia esateko ja garai horietan ja etxean oso gutxi nengoen. Zen nengoen lanean eta uztartzen suposatzen zidanak hori bozeramailearen lana egitea. Orduan planteatu zidatenean ni nengoen hain aktibatuta militantzian, ze azkenean gurea bihurtu zen militantzia, hain aktibatuta nengoen, ze esaten nuen, hau da beste pauso bat. Militantzia horretan. Eta gaitasunari buruz, nola esan, alde batetik, gaitasuna nik askotan oraindik ere niri hasten zait diputatua naizela. Bai, imaginatzen dut, ez, que karo. Nik ere ikusten nuen politikan aritzen ziren pertsonak nahiko urruti. Eta oraindik ere nik ikusten dut eta esaten dut, ni ez naiz horietakoak, baina naiz. Orduan batzutan hori kontraesan edo paradoja horretan sartzen naiz. Gero, prestakuntzari buruz, nik ere hainbat gaietan ikusten dut badagola edo behar dela prestakuntza bat, adibidez zuzenbidearen formakuntzan, zuzenbidean nik uste dut tresnak eta baliabide askok ematen ditula, aritzeko horretan, baina gero bagaude arlo oso desberdinetan, ni adibidez sexologiatik nentorrenez eta soziologiatik horrek lagundu dit hainbat gaietan, adibidez berdintasunean, politika gizarte sozialetan eta hortan aritzean. Eta gero beste gaiekin ikasten da. Denok ez dakigu dana. Eta duela 5 urte nola sentitzen nintzen eta orain nola nagoen, lasaitasun askoz gehiagorekin, ez diot behartzen horren beste nire buruari, hasieran zen
egin behar dut ongi, ez dut hanka sartu behar, jakin behar dut, prestatu behar naiz, eta beti tensio horrekin, ez dut hanka sartu behar. Eta prestatzen nuen dana eta irakurtzen nuen eta asteburuak geratzen ziren motz, ze behar nuen denbora guztia eta hala ere. Eta orain, lasaiago lan egiten, eta gero ez dut ahaztu behar guk daukagula, nik daukadala, lantalde bat ikaragarria, babesten garela askok, eta sortu dugu lagun familia talde bat. Eta hori da, egoteko egoera honetan, ikaragarria. Eskerrak badagola hori, eskerrak. Eta hori, batzutan esaten, nik ere batzutan esaten nuen, besteak daude pres, baina nik? Baina kapaza izango naiz. Eta ni diputatua, baina gongo da beste norbait, ni baina asko sobeto egingo duela. Hori askotan pentsatu izan dut, eta bai egongo dela, baina ni neu ere kapaza naiz. Bai, eta hor zaude eta primeran egin dezakezu. Bai, eske, perfekzionismoaren kontua ere emakumezkoekin oso lotu dago batzutan. Eta hitz egin izan dugu, ez? Ez dut zertan, ze zaila den hori asumitzea eta benetan sinistea, ez dut zertan guztiari jakin behar, ez? Zaten duzuna, ez? Ni soziologa naiz, seksologa naiz, orduan horretaz aditua edo nahikotxo dakit, ez? Baina, karo, edo zer gauzetan jalditu da aldiate, ez? Azkenan diputatu moduan, eta gainera, karo, maila batean, ez? Baina, zama hori kentzen dugunean ere, ez? Defendatuko naiz, edo jakingo ditut, edo ikasiko dut, edo... Ikasten ari gara, beti ikasten, eta asko. Niko gogoratzen dut, hasieran sartu nintzela justizia batzordean. Nentorren kasutik, eta injustiziaren aldetik eta sensibilitate eta pixka bat sozialki ere ulertzen zen hor sartzea. Baina nik berehala esan nuen, hau ez da nire lekua, hau ez. Eta nire kidei Jon Iñarrituri esan nion, Jon, zu egon zara hemen, eta berriro mesedez hartu hau, eta ulertzekoa zen. Jonek betetzen du bere lana, ni baino askoz hobe berak menperatzen du gaia, eta nik justizia batzordean segun ze gaietan batzutan parte hartzen dut, segun eta adibidez orain pederaztiaren gaiarekin, edo segun zenolako legeak tramitatzen diren batzutan tokatzen zei, segun ze gaiak, baina bestela Jonek eramaten du justiziak. Eta oso ondo moldatzen naiz adibidez hori berdintasunaren arloan, hor, badakit zertaz ari garen, zer nahi dugun, nola bideratu nahi dugun, eta hor oso ongi. Eta orain baitarenago politika sozialetan eta hor badaude gai asko, nun sentitzen naiz erosoa, bai. Eta gero ere, kuriosoa iruditzen zait, EH Bildutik etorri zareten politikari guztiak programa hontara, aipatu duzuela oso gauza positibo moduan talde lana, ez? Eta nik uste baita ere, emakume hori, generoari lotuta, askotan ere, individualismoa edo baita ere lotu dela asko ere gizonezkoekin edo, kompetitibitate edo ez dakite izateko modu horrekin eta lantaldea gehiago, ez? Emakumezko edo ekin, ez? Eta agian baita ere hori, lideratzeko edo lan egiteko momentuan, ez? Emakume edo feminismotik abiatzen garenean, ez? Lantalde horreri, igual, garrantzi gehiago ematen diogunean, nik uste emakumezkoak erosoago sentitzen garela, ez? Behar, sentitu dezakegolako babes hori, ez? Eta zama guzti ez dagoela gure gainean, ez? Eta ez gaudela fokoan bakarrik. Eta lan egiteko modua, nik uste dut kontrastatzea, jasotzea besteengan eta haien ekarpenak eta horrekin osatzea lan bat edo planteamentu bat, ni sentitzen naiz askoz erosoagoa eta jasotzen. Eta batzutan tokatu izan zait, esatea, hau nire planteamendua, baina
Ni ari naiz egiten zerbait, baina berez, ari naiz ordezkatzen Euskal Herria Bildu. Orduan, ez da izan behar nire planteamendua. Eta Euskal Herria Bildun arlo guztietan badaude planteamendu anitzak. Orduan, ni saiatzen naiz jasotzen hori, baina batzutan ez da posible. Baina bai filosofia edo planteamendutik. Nik uste dut beti egon behar garela entzuten eta jasotzen planteamendu desberdinak. Eta talde lana nik baloratzen dut izugarri. Egia da, nik uste dut emakumeen artean, badaude emakumeak individualistak eta jarratzen, bai, egia da, baina egian badagoela joera bat egiaztatzen duela zuk esan duzuna, pixka bat gehiago lantaldea, entzutea, batzutan oso zaila izaten da, ze gero adostasunera llegatzea, hori da, nola esaten da, bolillos, encaje de bolillos, ze gero oso zorrotzak gara ere, orokorrean adostasunera llegatzeko esaten dugu, bueno, bale, ados, baina. Eta gero baina dator beste, orduan, encaje de bolillos, agian da estereotipoa erortzean, baina pragmatismo orokorrean ez gara hain pragmatikoak. Bai, izan daiteke. Eta orduan, pragmatismotik aterata, emozioak, perfilatzea, komunikatiboki ere, guretzako komunikazioa oso garrantzitsua da. Ez dugu jartzen edozein hitz, hitz bat erabakitzeko ze hitzak jartzen den, ni orain adibidez nagon, nola da, bortizkeri, nola esaten da, Pacto de Estado contra la Violencia de Género da, estatu ituna. Ari gara berritzen eta definitzen. Eta gehienak, gizonak ez dira agertu horretan. Orduan, da, encaje de bolillos erabatekoa. Eta hitz bat edo beste hitz bat eta zer definitzen dugu nola esaldiak egiten ari garen lana, izugarria da. Eta nik batzutan esaten dut, gizon bat balego, edo bat edo gehiago, esan dute, baina hauek zertaz ari diren. Pragmatismo hori batzutan ondo dator. Batzutan ondo dator. Bai, hori egia da, ez? Hori egia da, bai. Bai, ikusten da egunerokotasunean ere, ez? Gizonezko eta emakumezkoen arteko konversazioetan, eta baina hau ez zai gustatu, hitz hau ez zai gustatu, ez? Baina ni horrela esan nahi nuen, eta, bueno, ez diot garrantzirik eban, ez baina hitz hau niretzat bortitza da, ez? Bai. Hitza, ez? Komunikazioaz gu oso landuta daukagu. Nik eskidetza lantzen nuenean ere aurreko bizitzan, ikusten nik gozatzen nuen, ikasten horren inguruan, eta ikusten nuen ze ikerketak bazeuden eta nola ikusten zen komunikazioa, txiki-txikitatik emakumeok nola lantzen genuen komunikazioa, eta ze balore ematen genion komunikazio berbala eta ez berbalari. Eta gizonek poliki nola joaten ziren murrizten haien komunikazio ez berbala eta berbala. Eta nola joaten zen perfilatzen ze komunikazio modu desberdinak, ze desberdinak. Eta gero saiatzen gara elkartzen. Claro. Ze zaila. Bai. Baina, bueno, lortu behar da ez, eta aleginarekin eta nahi duzunean lortzen da, ez? Bai, batzutan komunikazio mota bat oso ondo dator, eta batzutan beste motako, orduan biak uztartu behar dira. Hori da. Bai. Eta zuk uste, esan duzu ez, nire aurreko bizitzan, ez? Desberdin ikusten dela emakumezko bat adibidez ezakit soziologa edo sexuologa moduan, eta emakumezko bat politikari moduan, hau da, kanpotik, nola ikusten da edo nola estereotipatzen da edo nola... Ez dakit, esken... Nabaritu duzu edo ez? Nik ere esaten dizut, batzutan hasten zaiten. Ja, karo. Ni joaten naizenean, bueltatzen naizenean ostegunetan, gauean, aigatzen naiz bederatziak aldera edo, eta pintxopote altsasun. Orduan, a ber, ya viene la diputada, edo, ze movida izan duzu, eta
Eta orduan esaten dut, ostras, Zari gara horretaz hitz bai, egiten. baina aldi berean esaten dut, eske egia da, eske Claro. diputatua naiz, baina ez dut ikusten Bai. nire, nola esaten da, nire eremu normalean, Claro. pues ni naiz bel, Claro. kito, Bai. lehen nintzena, Claro. Bueno, eta bazara, ez? Bai, Bakarrik bai. lana aldatu da, baina bai... baina jendeak bai begiratzen nau, nik ikusten dut, batzutan esaten didate, bai ikusi zintudan ez daki nun, eta ostras, eta esaten, konturatzen esaten dio nire bikoteari, ostras, ez naiz konturatzen, baina hainbatetan zaindu behar dut ematen dudan irudia, ze hasten zait. Claro. Begira, ze tontakirik, baina adibidez, semaforoak gurutzatzeko momentuan. Ja, bai. Karo, igual gorri dago, baina igual azpi ematen dizu. Ari gara eskatzen jendeari, eta gu eredugarriak izan behar gara, hau da tontakeri bat, baina arlo guztietan guk eskatzen badiogu jendeari gu eredugarriak izan behar gara, zintzoak izan behar gara. Eta guk adibidez, askotan Euskal Herria Bildu hori esaten dugu, zintzotasunez jokatu behar dugu, denok. Eta gu ez gara hemen eta saltatzen dugu eta egiten dugu, ez, denok, zintzotasunez. Bai. Eta zintzotasun horren barruan, bueno, igual hau ez da hainbeste generoa, ez, baina batzutan ezkerra eta igual ere emakumezkoak gehiago, ez, baina zintzotasun hori eskatzen da modu berean edo are gehiago ezkerrari eta are gehiago emakume bazara, ez? Adibidez, ez, zenbait kontuetan edo. Nire kasuan vegetariana naizela jaten dut, ez? Baina berez arraina jaten dut, ez? Eta de repente, eta arrainak izute sentimenduak eta beste, eta haizu, baina, ez? Ni jarretzen dut nire alea, zuk hor txuleto bat jaten ari zara, zer esaten ari da zuen niri, ez? Baina, karo, zu berez ez duzunez jaten zenbait animali, zorduan, eskaten zute, areta zintzoago izatea. Ezin duzu, ulertzen duzu? Bai, adibidez, hegazkinez bidaiatzearena, ez? Bai, eta batzutan ezkerrai eta batzutan baita ere, inkluso emakume batzuei, arlo pertsonalean eskatzen zaien nik uste zintzotasun gehiago eta zorrotzago jokatzea bestei baino ze horren, zintzotasun horren alde ari baldin bazara, ez, edo predikatzen ari baldin bazara, ez, edo, baina lupa gehiagorekin begiratzen... Emakumeen, ez dakit. Begira, horretaz ezin dizute esan. Kontradizioetan sartzen garela, noski baietz. Eta adibidez, nik argi aitortzen dut, Euskal Herria Bildun adibidez berdintasunaren aldetik badugula bide luzea egiteko oraindik. Hainbatetan, eta adibidez lehen komentatzen nuena, hori ez dakit ze gaietan edo argazkik eta guk adibidez ordezkaritzetan eta hainbatetan esaten dugu. Bai, Euskal Herria Bilduko emakumeok askotan, eta baita, ibiltzen garenak eta esaten du, ostras, hau zuzendu behar da. Baina gehien bat autokritikatik. Bai, baina gizon asko daudelako Euskal Herria Bildu. Hori, baina autokritikatik ez zuen taldetik, ez kanpora begira. Ez, barrura begira. Bai, eta bai estrukturan eta gizon asko dago. Euskal Herria Bilduk oraindik da talde politiko oso maskulinoa, oso. Politika orokorrean, ez, da maskulinoa, ez? Bai esaten da, ordezkaritzaren aldetik eta adibidez, begira, hemen Laura burua, zerrenda burua, nire kasuan zerrenda burua, baina berez estruktura oso maskulinoa da, eta badago esaten dizudana. Oraindik egiteko, berdintasunera ailegatzeko edo egoteko, bizitzeko, geratzen zaigu pendiente oraindik ibilbide potente bat. Zure ustez, ze izango litzateke hurrengo pausua edo horren arira, ez? Benerazko berdintasun horretara ailegatzeko. Politika, ez? Politika publiko edo
estatu mailetako politiken... Nik adibidez ikusten dut zaintzak nola baldintzatzen gaitun guztiei, zer eragina daukan adibidez esan duguna, bai amatasuna, bai gurasoen edo hirugarren adineko pertsonak edo behar duen, gure inguruan behar dugu, denok behar dugu momenture batean gure bizitzan zainduak izatea eta zaintzaileak izan behar gara baita ere. Orduan, zaintza esaten da erdigunean jartzen dela, baina benetan ez da jartzen. Eta sistema publiko bat, nun bermatuko da zaintza publikoak, horrek ekarriko luke aurrerapen izugarriak guztion bizitzan. Eta berdintasunaren bidean ekarpen izugarria. Benetan, zaintzari daukan benetako balorea ematea. Bai. Eta gaur egun ez zaio ematen, nahiz eta esan baietz. Ez. Orduan horrek suposatzen du, oraindik ere emakumeengan kriston zama, privilegiatuak garenak eta soldata duin bat daukagunak batzutan konpontzen dugu, kontratatzen beste pertsona batzuk, baina pertsona horiek gehienetan ez daukate emakumezkoak dira eta ez da bermatzen duintasunez. Ez soldata, ez baldintzak, ez. Eta gero ikusten badugu zaintzaren arloan, feminizatuta eta prekarioa. Orduan, prekarioan lan egiten duena sortzen du desberdintasunak eta prekaritatea. Eta sortzen du bizitza prekarioa. Orduan ez gaude duintasunez bizitzen. Eta orokorrean ari gara hori elikatzen. Orduan nik uste dut, benetako eraldaketa feminista, benetan zaintza erdigunean politika publikoak, bermeak, denok, hori bermatuta eta berdintasunean bizitzeko. Iruditzen zait ezinbestekoa. Eta hori posible ikusten duzu, hemendik ez dakit 5-10 urtetara? Keba. Ez que ez dut ikusten. Ez, da benetako esaten dudanean eraldaketa da. Utopikoa dirudi, claro. Iraultza bat, baina sinestu behar dugu. Horrek markatu behar dugu bidea, eta hori ere partekatu behar dugu eta sinestarazi behar dugu gizonei. Beraiek parte bada dira baita ere, eta hori bai dela. Azken finean da nola bizi alde batetik autonomoak bizitzea ikastea, denok, autonomoak, kapazak garela guk, baina beste aldetik onartzea zaurgarriak garela, eta noizbait beharko dugula baita ere zaintza. Eta noizbait baita ere komunitatean zaintzaile izan beharko garela. Da azken finean bizi filosofia bat. Bueno, a ber, ze badago tomatea ez kontu horrekin, eta bai. Baina, bai, eta ikusi da ez, orokorrean, eta baita ere, COVID-aren asunto guztiarekin ere ikusi zen, ez, zaintza ze garrantzitsua zen, eta, orokorrean ikusten da familia guztietan ikuste, eta zamara baten duela emakumezkoak. Bai, COVID-en gaiarekin denok sentitu ginen zaurgarriak, nola erabili zen baita ere sistema eta dana, baina gero atera ginenean berdin edo are eta individualistagoak. Bai. Eta zer esango zenioke adibidez emakume bateri politika munduan sartu nahi duena, edo goi mailako postu batera, edo oso sektore maskulinizatu batean lan egin nahi duenari? Nik, sartu nahi duena, ez dakite, nik ez dut ikusten horrela, ni aukeratua izan nintzen. Eta izan nintzen lehenengoan eta bigarren. Orduan, politikan ni ez nintzen, nire lana ez da politika izatea.
esan dizudana, ni aurretik nentorren konpromiso batetik, gure kasuarengatik, baina aurretik ere ni nire militantzia politikoa bat nuen, xumeagoa. Orduan nik uste dut norbaitek nahi badu, edo buruan baldin badu goi mailako politikan, noski hasi behar dela goi mailako politikan, zure komunitatean konpromisoak hartzen, lan egiten, hortik, eta benetan konpromiso handia baldin badago, azken finean ailegatuko zara baita ere. Hori dinamikatik benetan betetzen baduzu, ez dakit momentuan eskatzen dena. Gero beste motako botere guneetara ailegatzeko, beti guztietara formakuntza, guztietara, formatuak izatea. Nik esaten dudana, adibidez, arlo guztiak garrantzitsuak dira, baina segun adibidez, zuzenbidean prestakuntzak nik ikusten dut gaur egun ze garrantzia daukan? Guztiendako. Bai. Hori, begira, larun batean nentorrela talaia feministaren jardunaldi batetik, eta koinziditu nuen kotxe batean neska gazte batekin ari zela egiten bere prestakuntza zuzenbidean eta doktoretza, eta berak esaten zidan, eske, begira, zuzenbide oinarria ikasita denok ikasiko bagenu, jakingo hori da, ze eskubideak ditugun, noraino jo behar dugu aldarrikatzeko hau edo bestea, minimo bat, eta ez doktoretza eta ez karrera bat. Baina baliabideak benetan jakiteko zeintzuk diren gure eskubideak. Eta jende askok ez daki zeintzuk diren gure eskubideak, minimoak. Eta baldin badakigu zeintzuk diren gure eskubideak, badaukagu gero bidea aldarrikatzeko gure eskubideak. Eta lan egiteko besteen eskubideen aldetik ere, guztion eskubideak. Hori, eta gero, formakuntza iruditzen zait garrantzitsuena. Formakuntza eta konpromisoa gizartearekiko. Eta, claro, hori bai, politikan edo botere gune batean sartu nahi duen erozen behar du. Baina emakume bat sentitzen duena eske gehiengoa gizonak dira, eske ez dakit nire txukoa izango den, eske ez dakit ze bultzada emango zenioke edo, nola animatuko zenuke pertsona hori, badaukala konpromesu hori, ez? Badago eraz, eske, naiz eta goi mailako politikaz ez aritu, behin mailako politikan, ez auzo politikan, edo ikusten da baita ere, emakumezkoak hor daudenean, sufritu barituztera batzuetan, sufritu barituztenak, ez? Osea, orduan, nola animatu hori, hartzera hori, nik egingo dut, ez? Edo nik... Begira, kontatuko dizut, nire aurreko bizitzan, ni egon nintzen lan egiten sexu hezitzaile modun osasun bidean 13 urtez. Eta aldatu zuten perfila, bihurtu zuten perfil sanitarioa eta ez sexologikoa, eta orduan kalean geratu ginen, hainbat pertsona, geneukala formakuntza sexologian, baina ez sanitarioa. Eta ez ziguten aukerarik eman, ez da oposaketetan parte hartzeko. Orduan, nik maite nuen sexologia, maite nuen egiten nuena, eta esaten nuen, orain nora joaten naiz ni. Eta hasi nintzen, nire kabuz lan egiten, baina hori formalizatu behar nuen, autonomo moduan hasi behar nintzen. Eta horretarako ere bultzada behar nuen, eta jakin behar nuen kapaz izango nintzen, ara ez, ni bakarrik hasteko lan egiten, eta bideak zabaltzeko, kontaktuak osatzeko, eta kriston erronka hori 32 urtekin, eta zaten, ostras, eta orain zer? Planteatu nuen ere erizaintza ikastea, eta esaten zidaten, baina nora joaten zara orain, berriro beste karrera bat. Eta orduan nik esan duen, bueno, sortuko dut nire enpresa. Eta nire inguruko pertsonak ez zidaten laguntzen. Esaten zidaten,
aurkituko duzu lana beste gauzek, baina nik esaten ez, nik maite dut egiten dudana. Eta gainera lotzen nuen hori ere militantzia politikarekin, egiten nuena niretzat zen jendearentzat garrantzitsua osasun erreproduktibo eta sexualaren gaia. Eta azkenean, bai ala bai bihurtu zen erronka bat, nire erronka bat erakusteko besteei kapaza nintzela. Eta kapaz izan nintzen. Eta sortu nuen nire enpresa, borroka asko egin ondoren eta sufritu ondoren, baina harro sentitu nintzen, esan nuen, sortu dut eta bizi nintzen nik ateratzen nuen nire soldata, eta eramaten nuen etxera nire soldata eta nire soldata duina. Bai. Orain, hori adibidez, pena ematen dit, saigatu nintzen momentu bateran nun ondo lan egiten nuen, nik ez da, bueno, begira, esan behar nuen ez dago ongi esatea, ze hori emakumeok ere askotak esaten. Nik uste dut profesionala ona nintzela, eta ez dut esaten arrokeriz. Nik uste dut, bai, profesional ona nintzela, baita ere unibertsitatean nengoen, posgrado batean formakuntza ematen, baina erabaki nuen horrekin amaitzea, eta politikara sartzean. Baten batek esango du, ja, baina behira, eske politikan, dauzkazuen soldatarekin eta hori, Euskal Herria Bildun daukagun konpromisoa eta egiten duguna, guk daukagu soldata duin bat, ja badago taula bat eta betetzen dugu, eta guk daukagu soldata duin bat irakasle batek izango luken soldata hori. Eta urte asko lan egin gabe, soldata duin bat. Eta gu ez gaude politikan dirua irabazteko edo boterea izateko. Baina adibidez, bai ematen dit pena, esatea, ostras, lortu nuena, egin nuena, eta amaitu zen, erabaki nuen ustea. Gero berriro bueltatzen banaiz, bukatuko derean hau, zaila egingo zait berriro hartzea zen, ni autonomoa nintzen. Eta sortu nuen enpresa hori nik beste pertsona bati pasan izkion eta dana. Bueno, etorriko da, bizitza etorriko da eta ikusiko dut. Baina harro sentitzen naiz, nire inguruko jendeak esaten, ez duzu egingo, zaila da. Eta barrutik ez? Bai, esan nuen. Orduan, formakuntza baldin badaukagu, ausartak izan behar gara, piztinara bota behar gara. Ez badugu egiten, ja galdu dugu. Botatzen bagara, gerta daiteke, ateratzea igeri egiten eta egitea nahi duguna, niri gertatu zitzaidana, edo ikusten badugu gaudela ia itotzeko moduan edo gaizki gabiltzala, badugu aukera usteko. Orduan, ausartak izan behar gara, ausartagoa. Formakuntza eta ausardia. Primeran bel, aholku horrekin geratuko gara. Oso aholku ona eta gainera eman duzu oso adibide ona. Beraz, mila esker guztiagatik. Mila esker zuri, plazer bat izan da, benetan. Nikolako formatotan oso gustora egoten naiz. Egia da formato hori erresa dela, ez? Eta lasaia, pozten naiz pilo bat, eta bueno, jarraituko dugu kontaktutan. Mila esker. Mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.